Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Azaroak 25 da eta testu inguruan jarri nahi zaituztegu. 2025ko urtarrilak. 2025ko urtarrilak bat. Lau atxilotu indarkeria matxista delituengatik Gabon zaharrean Iruñean. Zentzu guztietan behintzat urte berriak ez dakarrelako aldaketarik. Urtarriak 3, kaleak oraindik Gabonetako argiekin apainduta daude. Errege magoak ez dira iritsi, urte zaharreko ajeak ere hortxe dirau. Barakaldoko erdigunean dagoen Arrandikalean, Lauterdiak aldera abixu bat igorri zioten bizilagunek ertzaintzari. Etxe bizitza batean 84 urteko emakume bat hilda egon zitekela esanez, oihuak eta eztabaidak entzun ziren eta. Poliziek berteratu zirenean baieztatu zuten gorpuak indarkeria zantzuak zituela. Haren semea atxilotu zuten gizonak aurrekariak zituen indarkeria matxistagatik. Euterte kordeta Titu amaika, zulo beltzostarak, goazen berrik astera. Urtarrilak 11, 9 urte eta 11 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dioten Nafarroako tatuajegile bati. Adinez nagusi ziren 2 neskari eta 2 adingaberi sexu abusuak egiteagatik. Biktimek tratamendu psikologikoa jaso behar izan dute. Urtarrilak 14, 4 urteko kartzela zigorra jarri diote Gasteizan adingabe bati sexu erasoa egin zion gizon bati. Urtarriak 14 baita ere, Mario López entrenatzailearen aurkako epaiketa hasi da, adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Fiskalak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Lopezentzat, akusazio partikularrak berriz 18koa. Urtarrilak 20, San Sebastian eguna. 20 urteko gizon bat atxilotu dute Donostian, neska adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Festak oraindik ez dira guztiontzat. Cambio de dirección y el cuento. Otsaiak 5, Peña Atletik Santurtzi taldeak entrenatzaile bat salatu du, hainbat adingaberi sexu erasoa egin dielakoan. Biktimak 15-17 urteko neskatuak dira. Otsaiak 6, ertzaintzak gizon bat atxilotu du Irunen amari labanaz eraso egitea leporatuta. Emakumea ospitaletaratu egin dute eta ordu batzuk geroago hilda erietxean zauriengatik. Otsaiak 8, gizon bat atxilotu dute Portugaleten bikotekideari eraso egiteagatik. Atxilotua 30 urtekoa, goizean eraman dute epailearengana. Emakumea ospitale batean hartatu behar izan dute, aurpegian zituen zantzuak zauriak sendatzeko. Otsaiak 12, EHUko ikasleek Gasteizko Letren Fakultateko irakasle bat salatu dute, ikasleak jazarri eta ukitzagatik. Ikasleek filologia hispanikoko irakaslearen bulegoan gertatutako izaera sexualeko erasoak azaltzen dituzte salaketetan. Noiztik diozuain eskor, guztia posible dela. Noiztik duzu estarrian, itzazoaren zabela. Iraganeko ez aldiz, gero azari bazara, lekuzkanpo daudezu. Otsaiak 14, 9 urteko zigorra gizon bati konorte ardi galduta zuen emakume bati sexu abusuak egitearren. 2019ko ekainean gertatu zen erasoa Bilboko etxe bizitza batean. Otsaiak 19, 56 urteko gizon bat atxilotu dute Donostian, emakume bati sexu eraso egitea leporatuta, hiriko etxe batean. Otsaiak 23, atxilotutako gizon honen beste biktima bat aurkitu dute. Otsaiak 19 baita ere, 12 urte eta erdiko zigorra berretsi diote gizon bati, bikotekidearen bilobari sexu eraso egiteagatik. Sententziaren arabera, gizonak sexu eraso egin zion 8 urteko neskato bati Gasteizen. Otsaiak 22, poliziak 33 urteko gizon bat atxilotu du Iruñean, bikotekide ohiari sexu erasoa egitea leporatuta furgoneta baten barruan. Maitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizina idu libre. Martxoa, emakumearen egunaren hilabetea. Hilabete gogorra hala ere. Martxoak 1, 2 gizon gazte atxilotu dituzte neska adingabe bati sexu erasoa egiteagatik Gasteizen. Martxoak 7, foruzaingoa 3 mutiko ikertzen ari da Tuteran, neskatu bati ukituak egiteagatik. Martxoak 8, 2 gizonezko atxilotu dituzte Iruñean, 14 urteko neska bati sexu erasoa egiteagatik. Martxoak 29 gizon bat atxilotu dute Gasteizen emakume bati sexu erasoa egitea egotzita.
64 urteko gizona emakumearekin harremanetan jarri zen bere etxebizitzan garbiketa lanak egiteko lana eskaintzeko. Etxea ikustera joan zirenean, emakumea ondoezik eta buruan nahasirik sentitzen hasi zen, eta orduan egin zion eraso gizonak, biktimak behin eta berriz ezetz esan bazion ere. Apirilak 14 gizonezko bat atxilotu dute Baionan bortxaketa batekin zerikusia duelakoan. Apirila hasieraz izan zen erasoa Xingar feriaren ospakizunetan. Apirilak 25 gizon bat atxilotu dute Gasteizen bikotekide ohia erasotzeagatik. Apirilak 25 gizon bat atxilotu dute Aron Errioxan bikotekidea hiltzea egotzita. Hilketa gertatu eta 2 astera Gasteizko udala jakinarazi du biktima gasteiztarra dela. Maiatzak 15, 19 urteko mutil nafar bat atxilotu dute Valentzian, taldean sexu eraso bat egitea egotzita. Maiatzak 25, gizon bat atxilotu dute Getxon emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Eta hilabetea amaitzeko, maiatzak 30 gizon batek 13 urteko alaba hildu Bilbon eta bere buruaz beste egin du. Preparadas, más fuertes, en manada se acabó tu juego. Ekainak 6 gizon bat atxilotu dute Beasainan emakume bati sexu erasoa egitea leporatuta. Ekainak 15, 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute Muxikan, hainbat adin txikikori sexu erasoak egiteagatik festagunean. Ekainak 15 baita ere Malagan gizon batek ekainaren 8an hil zuen 50 urteko emakumea gasteiztarra da. Uztailak 1 gizon bat espetxeratu dute Donostian emakume bat jo eta bortxatzeagatik. Uztailak 5 gizon bat atxilotu dute Bilbon emakume bat itotzen eta labankatzen saiatzeagatik. Uztailak 12 intentsitate handiko sexu eraso bat salatu dute Iruñeko etxebizitza partikular batean. Uztailak 29 Guardia Zibilak 78 urteko emakume bat hilda aurkitu du Zizur Nagusian eta senarra atxilotu du. Abuztuak 17, 14 atxilotu aste nagusiko lehen gauean, horietako 2 genero indarkeriagatik eta bat ukituengatik. Estatuak dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin, egan irtetzea. Iraiak 7 2 gizon atxilotu dituzte Bilbon pabioi abandonatu batean emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Iraiak 13 gizon bat atxilotu dute Tutoren, bikotekide ohia jotzeagatik. Iraiak 26 gizon batek bikotekide ohia 3 egunez atxiki du Gasteizko etxebizitza batean eta eraso egin dio. Urriaren 16 53 urteko emakume bat hildute Zarautzen. Ertzaintzak 57 urteko gizonezko bat atxilotu du. Zarauzko udalak berretsi du hilketa matxista izan dela. Eta horrela iritsi gara azaroara. Gaur azaroak 25 da, emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. Aipatutakoak adibide gutxi batzuk baino ez dira, egunero gertatzen direlako erasoak. Horregatik gaur kaleak hartuko ditugu, zuen hipokresia da bortizkeria lelopean, konplize zareten guztiak salatuko zaituztegu. 6:00 Baionan, geltokitik, 7:00 Bilbon, bihotz sakaratutik, 7:00 Donostian, Bulebarretik, 7:00 Gasteizen, San Anton plazatik, eta 7:00 Iruñan, Gaztelu plazatik. Eta zuen hiri eta herrietan, Euskal Herriko txoko guztietan kalera aterako gara. Entzuleok, azaroak 25 ditu gaur, eta asteartea da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarrandi, egunon. Egunon, Inigo. Eta zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon. Goizak 10 eta 15 minutu, gu hemen 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan azaroaren 25 gaurkoa, eta zuek hemen naiz irratian, bigarren kafean.
Entzuleok 10:17 hementxe zuzenean naiz irratian, egun berezia, nolabait deitzearren gaurko azaroaren 25 eta modu berezian saio abiatzea ere erabaki dugu gaurkoan bigarren kafean. Aurkeztu dugu lantaldea eta maite duten tartean murgildu beharko dugu. June Romateti barguren, zein da zure maite duta? Bale, ditut bi maite dut, bat simplea da, maite dut oraintxe bertan oraindik daukadan, ezakit, otzikara edo dardara gorputzean posa guztia irakurrita gero. Eta gero ja pixka bat ja dere kontuetara gehiago begira maite ez duta da, eta da gorrotu dut zinean jendeak hitz egitea, gorrotu dut jendeak molestatzea, gehiago gorrotu dut hori egiten dutenean erekin doazenek. Pasaden larumatean gaua ikustera joan nintzen kuadriakoekin, eta egia da afariarekin sartu ginela zinera, eta ni zinera iritsi ginen momentuan hasi nintzen txartelak ateratzen. Nola afariarekin? Bueno, hamburguesak edo janari tailandesa edo pizzak. Igual lehenengo arazoa hori da. Bueno, baina gu iritsi ginen, eta sarrerak hartzera joan nintzen momentuan, esan nion pertsonari. Esan zidan, nona ez dute xeri. Esan nion, jarri atzean eta jendearen gandik separatuta, ez dut jendea molestatu nahi. Pentsatzen janarian. Baina pasanuen lotxa izan zen, zerbait ezin zena deskribatu. Momentu batetikan aurrera, ja, nire bi albotara begiratzen eta hiruak begiratzen ginen, esaten mesedez hauek isiltzea ja, ze lotxa, mundu guztian zuten ari da, bukatu zen pelikula eta fila batzuk berago, aurrerago, zeuden pare bat pertsona, bat kuadriako eta bere bikotekidea begiratu zigutenak, eta begiratu nien esaten, sentitzen dut pila bat. Eta gero beraiekin hitz egiten, esaten zuten, entzuten zen pila bat, nola hitz egiten zuten, gainera ziren, txorradak esategatik txorradak, eta nola mitologia ulertzen ez duten, edo momenturen batean deseroso sentitzen ziren pantailan ikusten zutenagatik, txorradak esan beharra, eta gorrotu dut hori. Jende horrelakoa da, geldi dadila etxean dio gorkak hemendik, indiokerrek sarrera oso ederra eta nazkagarria aldi berean, espero dut horrelako beste sarrera bat entzun beharrez izatea, gora emakumeak aske. Tira, hemen gure txatean, hainbat mezu, zemaz kamara, me encanta, dio gorkak, eneko ez genekien hain altua zinenik, oso altua. Niko jende altua gara, Goiuri eta June... Gara, ni ez. Ni nago izugarrizko plataforma jarrita talare txikia naiz. Beti, ez tabaia izaten da, zure biotatik zeinin urtzen duen gehiago. Ez dago zabaidarik. Goiuri altagoa da, zentimetro bat. Zentimetro bat, hori da. Ez taulako aldea baino, aldea da, zentimetro bat. Bai, oso nabarmena gaina. Zentimetro hori oso nabarmena. Izan daiteke erabaki horra. Hori da. Bizitzan. Iritsi daitezke. Batez ere portaventurara sartzeko. Adibidez. Baina bosta xula digu, Niri berdin zait. Zer zantzizun zure izebak inigo behin? Haiken majan izeba. Banuenik bikote bat, entzuleo kontatu egingo dut. Banuenik bikotekide bat, ni baino desente txikiua zena. Desente txikia. Bat 58 edo 57, 6 nortzen zuen. Nik bat 80 nortzen dut, eta, hor bazegoen altura bat. Eta nire izebak izan zian, kontatu didate bikotekide hola txikia duzula. Zuro osaba eta biok bezala, nio lasai, gero behin etzan da, dena berdindu egiten da santidan izebak. Izebak, bai, kontroluta banengoen ni ere, baina izu, ondo dago. Informazioa nolabait jarriko dute, memoriaren txokoren batean, eta hor txutziko dut, eta ondo da. Goiuri, zein da zure maite duta? Nik ere azaroaren 25ko hildo horretan jarraituko dut, eta ikusi dut Zamorako udalak egin duela kanpaina bat asko gustatu zaidana, jarri dituzte kaleetan papertxo batzuk aurrela iragarkien modura, eta jartzen zuen, zuk min egin didazu oraindik egingo dizut min, horrelako zerbait, eta QR bat, eta webgune bat, zela, elvideodemiex.com edo horrelako zerbait, eta ordan zuk irakurtzen zenuen hori, eta ikusten zenuen, bazirudien behintzat bazela, bikotekide hoiaren bideo porno bat, edo horrela filtratu nahi zuela norbaitek, bengantza modura, mendeku modura. Eta kontu da, zu sartzen zinela webgune horretan, eta Zamorako udaleko webgunera eramaten zintuela, eta esplikatzen zizula, horrelako bideoak elkarbanatzea ere matxismoa dela, eta iristen bazaizu argazki edo bideo edo mota horretarako edukiren bat ez berbidaltzeko zure ingurukoei, zikloa zurekin amaitu dadila. Eta iruditu zait,
zoragarria eta iruditu zait baita ere nahiko alarma guztiak pizteko modukoa, 1500 pertsona egon direla QR hori eskaneatzen. Ze ikusi dute eta esan beharrean, ez zion jaramon egingo honi, ze hau delitu bat da, sartu egingo naiz, ze nik bideo hau ikusi egin nahi dut. Egia da baita ere, udalak kontatu duela, jende askok deitu duela, udaltzaingora edo zerbitzu publikoetara esanez, aizue, iritik papertxo hauek agertu dira, eta hau ez da onargarria, mesedez udalak kendu ditzala, edo garbiketa zerbitzua joan dadila, edo dena dalakoa, eta kendu ditzala paper hauek, egon dira, hori egiten bizilagunak. Eta hori posteko modukoa da. Iruditzen zait, kanpaina oso ona, oso esanguratsua, egia da, zaila egiten dela horrelakoetan, horrelako egunetan, zer gehiago esan behar dugu. Nik hori etortzen zait burura ez, oraindik jendeak ukatzen du, indarkeria matxista existitzen dela. Oraindik gaur arratsaldeko mobilizazioetan uste edo behar baino jende gutxigo joango da, oraindik jendeak ukatuko du matxismoa ez dela, esango du ez dela hain larria, eta nik sentitzen dut askotan, ez dakidalaia zer gehiago esan behar dugun, zuek konturatzeko egoeraren larritasunaz, ez? Irakurri ditugu orain urte hasi zirenetik, ez dakit, egon diren salaketa edo atxiloketa batzuk eta hilketa matxistak baita ere, baino batzuk bakarrik, adibide batzuk bakarrik ziren. Hori kontatzea ez da nahikoa gaur arratsaldean sua emateko gure hiri eta herri guztiei. Zergatik joango naiz nik gaur arratsaldean manifestaziora, eta ez ditut ikusiko neradineko mutilak. Zergatik? Berintzaieleko. Ez delako behaien kontra. Zergatik egin behar du Zamorako udalak horrelako kanpaina bat. Berez, ez da litzake beharrezkoa izango, ze noski gaizki dagoela pertsona baten bideo bat argitaratzeak pertsona horren baimenik gabe, baina noski, noiz onartu dugu hau posible dela, eta noiz onartu dugu horrelako argazki edo iragarki bat ikusi eta sartu egingo naiz. Horixe. Zaila egiten zaidala, gaur egun kanpaina gehiago egitea zeneretzako dena esan da dago, eta esan da dagoena nahikoa da, baina dola badakit dan ezenela nahikoa, horrelako kanpainak onak iruditzen zaizkit, eta horixe karri nahi nizuen gana. Nire maite dut eza, ez dut gehiago ikertzerik izan baina egingo dut, atzo iluntzean Iruñera joan nintzen, eta Tolosatik Iruñerako bide ezberdina daude, nik normalean Berastegitik barrena egiten dena egiten dut. Ibarrako herria zeharkatu, eta handik Berrobi, Helduain, Berastegi, eta 15 barrena Iruñera heltzen da. Bidea ez da garrantzitsuena, baina bai kokatu nahi nuen, han errepide estua dagoelako, behin Ibarra pasata, 2 norantzetako errepide bat dago, 2 errail, estu xamarra, justu xamarrak, autobusak biuruneren batean itxaron behar izaten du, kotxe bat pasa edo alderantziz, ez dago tarte gehiagirik, eta noski, ez dago oinezkoentzako biderik. Eta batean susto hartu nuen, oso gainean negoela gizaki bat oinez. Zegoelako, gaua zen, egun hauek gainera nahiko ilun eta euritxuak izan dira, eta justu hortxe, pixkat zabaldu nintzen, eta begiratu eta konturatu nintzen, pertsona bat oinez, ez da bilba, oso ondo pertsona hori hor, eta batean kontrako norantzan, beste pertsona bat oinez, alako peto reflektante moduko batzu jantzita, baina egia esan, gauaren giro horretan iaia funtziorik egiten ez zutena. Eta beste bat, berriro, nire norantza berean, honek linternatxo bat eskuan. Eta horrela 6-7 pertsona ikusi nituen Ibarratik Berrobirako tartean. 2 kilometroko tarte izango dau. Eta denek amankomunean zuten azal kolorea. Denak pertsona razializautak ziren, subsahariarrak ziren, eta laneratzen doazen, zijoazen edo lanetik bueltan zetozen. Eta ikaragarrizko sentsazio txarra geratu zitzaidan, benetan arriskuan zeudelako pertsona horiek. Gaueko giro horretan, argi baldintza horietan,
euri ari duen egun batean, baina ia edozein egunetan gauez errepide hori oinez ibiltzeko modukoa ez da. Eta pentsatu nuen zer diren gauzak, ez dudala inoiz hor topatu, baldintza razial horiek ez dituen pertsonarik, eta ziurrenik, naiz eta lan legeak asumitzen duen lanerako bidean istripu bat balin baduzu, hori lan istripu badela, edo ez dute kontratorik izango, edo euren arduradunari lan egiten duten, ze lanera zijoa zen eta lanetik bueltan zetozen. Enpresa horietan, pertsona zuri, pertsona euskaldun, pertsona bertako, komatxo artean esango dute sentitzen ditugun horiek, elituzketela utziko horrela joan eta etortzen lanera. Eta Jesukriston amorruarekin joan nintzen irinera bidean burutik hori kendu ezinik, ez dakit non egiten duten lan, ez dakit zergatik asumitu behar dituzen arrisku horiek errepidean, baina jakin nahi dut eta kontatuko dizuet entzuleok dakidan momentuan, baina bien bitartean ez dut maite ziurrenik onaino heltzeko arrisku mordoa asumitu dituen pertsona batek lanera joateko gure herrian, gure Euskal Herria honetan horrelako arriskuak hartu behar izatea berriro. Goizeko 10:29 entzuleok, bagoaz aurrera eta segituan gure gaurko, lehen bi gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina Askotan entzun izan dugu, ari zinguratuta daudela gure bizitzak. Ari gorriaren sinesmenak adibidez, esaten digu gure bikotea topatuko dugula, ari gorri baten bidez beste pertsona batekin lotutak gaudelako. Eta nik esango nuke, badirela milaka ari, kolore ezberdinetakoak, harreman ezberdinak lotzen dituztenak, eta guk erabakitzen dugula horiek noizeten edo ez. gezurretarako Ariek eta memoriak lotura estua dute, eta anzturak egiten du galdu ditugunekiko ditugun ariak etetea. Bada, altzako, aezkoako eta bortzirietako herri ekimenek, debuseko langileek, torturatuen sareak eta Egiarizor fundazioak eta batez ere bere familia eta gertukoek argi dute ez dutela Mikel Zabaltzaren memoriaren aria eten nahi. izan. Aurten 2025ko azaroaren 26an 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza Garatea atxilotu, torturatu eta hil zuenetik. Data seinalatu hau probestuz, Mikel Zabaltza 40 urte gogoan egitasmoa aurkeztu dute. Honen inguruan gehiago sakontzeko asmoz, gurean dira gaur Ainhoa Bueno, Mikel Zabaltza 40 urte gogoan plataformako bozeramailea eta Fidel Arizmendi Mikel Zabaltzaren lankidea debusen. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon eta mila esker. Bai, egunon. Badaukagu kafea eskaintzeko? Edo Badaukagu kafea eskaintzeko, kaferik eskaini aldizue, etxe honetan. nahi duzu kafea? Bai, Ni bai, hartu dut bat. Hartu duzu bat. Zuri Nahi eskaini duzu, dizue, Ainhoa? denbora gehiagorekin iritsi da, Fidel, hori de... Ba, gure lankide izango diogu Ainhoak kafe bat nahi duela. Eta Bai, entzuten ari dira. entzuten ari dira. Susmodenen kontra Herri memoria etenik ez duen aria dela esan zenuten aurkezpenean. 40 urteko inurri lan honetan aria ez eteteko beste urrats bat da ekimen hau. Bai, argi eta garbi. Egia esan, 40 urtetik berako gazte gehienek, gazte edo, ez dakite Mikelen berri, oze pasatzen eta horregatik batez ere. 2022an Eusko Jaurlaritzak eta 2024an Nafarroko gobernuak estatuko indarkeria biktima gisa aitortu zuen Mikel. Memoria lan horren fruitua da? noski.
Azken finean, bueno, Mikelena bada kasu bat urte luzez egon dena blokeatuta, gaur da eguna, oraindik epaiketarik izan ez duena, eta 2010-tik geroztik, bueno, oraindik kasua berriraki ez dena, eta zentzu horretan, bueno, guk hainbestetan aldarrikatzen dugun, ez? Egia, justizia eta erreparaziora bidean ezinbesteko urratsa da behingoagatik Hego Euskal Herriko instituzio nagusiek aitortzea, bueno, batetik faltsutzea edo baztertzea ofizialtzat urte luzez egon zen bertsio hura eta aitortzea, bueno, motivazio politikoz edo estatuko indarkeriaren biktima izan zela Mikel. Horrek ere laguntzen du gazteen gana gehiago iristen, aipatu duzu ez, 40 urtetik berakoek ez dakitela historia, horrelako ekimenen bitartez iristen da jende gehiagorentzat edo geratzen da agian maila instituzionalean? Asmoa hori litzateke, eta, bueno, hurbiltzerik izan ez duenak hurbilaraztea, ez? Gu dinamika honen bitartez autobusa hurbiltzea alik eta pertsona eta, bueno, indar bereziz ere alik eta gazte gehienengana. Bere baitan izanen duen guztiarekin, ba, bueno, txoko ezberdinak elkartzea autobusak eta ezagutaraztea kasua bera eta bueno, kasutik haratago ere ditugun aldarriak. Azaroaren 26an abiatuko du ibilbidea eta abenduaren 14an amaituko da Donostian ekitaldi nagusi batekin. Ze espero dezu hemen atarian gauden honetan? Bueno, ez dakit. Alde batetik eguraldia, horrek ematen du bildurra. Baina, bueno, bira ingo du autobusak eta ikusiko dugu. Jendeak ezagutarazi zer pasa zen eta batez ere hori. Berezia izango da hori erakusketa autobusean eta horrexigatik, Hemen aritu zarete Altzako, Ezkoako eta Bortziretako herrikemenak, Debuseko langileak, Torturaren sarea eta Egiara Izur Fundazioak, bueno, elkarlanean zemuzko izan da talde lan hau batzuetan badakigu zela errisa izaten, batzuk eta besteak elkartzea eta zuen prozesua ezagutuneko nuke. Oso esperientzia polita izan da. Azken batean, bueno, bakoitzak bere eremutik, ez? Gutxi gora bera esparru edo eremu berean lan egiten dugun eragile ezberdinak gara, bereziki Altza eta Ezko artean, bueno, mila esker. Bai, bueno, beste batzuetan, ez, omenaldien bueltan eta bereziki hor, bueno, bazegoen harreman bat, baina egia da oso bakoitzak beretik eta lehen esperientzia izan dela, benetan elkarrekin, dinamika bateratu batekin, txapel orokor batekin, modu bateratu batean aurkeztuta egin dugula horrelako dinamika bat. Aurrelanketa prozesua oso polita izan da, gainera hori, txoko ezberdinetako kideak bilduta eta orain tokatzen dena bihartik aurrera horren uzta jasotzea edo emaitzak ikustea. Bueno, Ainhoa, zuere gaztea zara, aipatzen ari garela gaztei gerturatzea eta ez gerturatzea, ekimen hau aipatu behar dugu, bueno, badela ez, 85ean, mobilizazio sozial erraldoia eragintzuela Euskal Herrian gertatutakoak eta manifestazioak egin zirela eta protesta ikoniko xamarra egin zutela lankidek. Zuri zer iritsi zaizu gertakari hoietatik? Uste dut gauza ezberdinak heltzen direla, ez? Alde batetik, bueno, herri memoriaren bitartez, heltzen den bitartean, ez? Edo heldu izan den, orain arte, belaunaldi berrien gana kasua. Kasuak dituen argi ilun guztiak heltzen dira, heltzen delako indarra, heltzen da harrotasuna, ez? Ez dakit, egindako protesta ezberdinena, izandako irudiena, gure baiaren adibidez, anekdota, ez? Traktora darena eta nola heldu zen ari betik horbaizetako lara. Baina, bueno, uste dut zintzoak izan da, minak eta hutsuneak ere transmititu egiten direla. Eta azken batean horrek ere erakusten duela, bueno, badela kasu bat oraindik irekia dagoena, eta oraindik bidea amaitua ez duena. Esan dugu, autobus bat jarriko duzue martxan, ez? Mikelen memoria anzturan erori ezari, eta bira bat egingo duela. Autobusa azken finean bilakatu da historia honen ikono edo protagonista, nola bait? Bai, azkenean orain 40 urte lankideek egin zuten ekimena autobusakin, bulebarrera jaistea, pankarta bat lotuta zaukala, eta horren inguruan, pues bueno, hoxe baliatu dugu ekimen hau egiteko. Esan beharra dut,
Ni orain 40 urte ez nengoen lanean, 16 urtekin, eta gaur egun gelditzen dira garai hortako Mikele lankidea zirena 3 bat edo lankide, mekanikoren bat, gidari bat, eta beste ordenantza bat edo. Eta egia esan, garai hartan 250 inguru langile ziren, eta gaur egun 650 bat. Eta adibide bat bezala, garai hortan emakume bakarra zegoen gidari, eta gaur egun 76 inguru dira. Hortan aldaketa eman da, baina, hoxe adibidez. Begira, gauzak zenbat aldatu diren. Eta zer diote lankide izandako 3 hauek proiektu honen inguruan? Bai, baten entrevistaren bat edo zerbait egin du, eta hortxe da biltza, baina, egia esan, ja denak jubilatua daude. Eta, laguntzen ari dira, bat eta beste, azkenean eskuba botatzen, eta, bai. Noiz hasi zineten hau prestatzen? Lehenengo bilerak, ez dakit, urte hasiera aldera, edo... Erranen nuke... Haze galdera egin diozun, Ez zirudien gidoian hain komplikatu, Eta ez zegoen gidoian ere nik enukan apuntatu da, baina orain aipatzen hasi garela, pentsatu dut, agian erreixa dirudiela horrelako ekimen batek, norbaitek pentsalezake hori, baina hemen benetan, lankidetza eta lana badagoela. Elkarrekin hasi ginen pentsatzen 39. eta 40. urte hurrenak, aezkoan behintzat, pixkat ideia, helburuak, diskurtsiboki ere zeri erantzun behar zidan, baina erranen nuke, okerez baldin banago, behin 39. urte hurrena pasata hasi ginela ja biltzen 40. prestatzeko, baina egia erran oso neguan bertan. Eta hemen aipatu dut nik autobus bira, eta aipatu dut Donostian amaituko dela, eta ekitaldi berezi bat egingo dela, abenduaren 14ean. Ez dakit ekitaldi horren inguruan zerbait esaterik baduzuen, nahiago duzuen dena sorpresa izatea, edo zerbait aurreratzeko aukera balin badago? Gure aldetik, orain 40 urte bezala, lankide eta langile hoiek autobusakin batera egingo du martxe bat, kotxetegietatik bulebarreraino. Hoxe gure aldetik, eta gero ekimena hortxe bulebarreko kioskon izango dela. Eta espero dugula ekitaldiak balio izatea dinamika honi guztiari itxiera eman, baina bereziki ere aurrera begirako, bideo horri bat marrazteko. Zein ikusten dituzu direla hurrengo pausoak? Dinamika honetan aldarrikatzen duguna. Egiten duguna da alde batetik aitortza bat azken 40 urte hauetan egindako lan guztiari, eta baieztatu horri esker gaudela gaurkoz gauden lekuan, baina erraten dugu ere bidea ez dela amaitu. Eta benetan, itxitzat kasua eman alizateko beharrezkoa dela jakitea zer gertatu zen, eta egia osoa argitara ateratzea. Eta zentzu horretan, instituzioak aitortu egin baldin badute, Mikel, Intxaurrondon hil egin zutela, zergatik ez den oraindik argitu nork, nola, zer eta zergatik gertatu zen kuartel hartan. Galdera hau agian mingarria izan daiteke, mingarria dela esango nuke, baina uste duzue galdera horiek erantzungo direla noiz baita? Ni konfiantza daukat. Uste dut urratsak oso motelak izaten ari direla, ez direla linealak, eta ikusi ditugula ere, aurrera egiten ari genuela uste genuen bitartean, atzera begirako kolpe handiak ere, Arturo Espejo Baleroren kargu igoerarekin bezalaxe, baina nik konfiantza dut, baietz, hor oso topo handi bat daukagu, hori dela sekretu ofizialen legea, eta horretan eskua sartu arte, zaila izanen da, baina konfiantza daukagu, hori dela orain ere ireki beharreko eztabaida. Aurten, horri bili direla proiektuekin eta proposamenekin, espero dugu dinamika honek ere balio izatea markatzeko hartu beharreko norabidea. Egitasmo ederra da, eta agian egitaragoari begira egunka, esan beharko dugun non egongo zareten, entzuleek bisitatu nahi balin badute. Abiatuko da, bihar. Azaroako 26 lehenengo eguna izango da, Donostian bulebarrean okerez banago. Ez, lehendabizi, goizeko 11:00 Intxaurrondon kuartelen parean, sarreran udaletxeak jarri zuen plaka lehen gurtean, eta hortxe lore eskaintza bat ingo du.
hor autobusa salduko da, baina, bueno, geroz ja segidan bulebarra eramango dugu, eta, bueno, montatu, ez dakit, jaima bat eta beste, eta argiztapenak eta kontuak, eta hor ja lauretatik arratsaldez, hor egongo da bertan, Bilar ere goizta arratsalde, eta ostiralean goizez, 3 arte. Gero Orbaizetako holan azaroko 30 plazan bertan egongo da, abenduaren 1 Garraldan, abenduaren 2 Aurizberrin, Eta horitzen? batean goizez eta bestean arratsaldez pentsatzen dut, edo horrela izan beharko du, ez? Eta aipatu bezala gero Donostiara bueltatuko da. Ez da bueltatuko? Pasata, Iruñera eta hortik bai, Bortziriak. Egia da. Eta azken geldialdia Donostin. Hori da, bai, hementxe daukat, joan egintzat, baina agoitzen abenduak 3, Iruñean abenduak 4, 5, 6 eta 7, Hori da. Lesakan abenduak 8, Beran abenduak 9 eta 10, eta aipatu dudan bezala, gero Donostian abenduaren 11, 12, 13, eta ekitaldi nagusia 14. Ez, abenduak 11, hor Larratxo altza inguruan Mikel bizi zen, eta hortxe. Gero 12, 13, libre geratuko da. Ez dakit, tokiren batetik igual nahiko dute autobusa eramatea, baina, bueno, ikusiko dugu. Ados. Batzutan asko ez omen dazki. Bikote, eskerrik asko gurera etortzeagatik ekimen honen berri ematera, oso memoriarik eta ederra iruditu zaigu, eta aipatu dugu, eguraldia bertzemuzkoa den, baina espero dugu, datozen egunetan jende asko gerturatzea eta jende askok, batetik ezagutzen dutenak historia eta bestetik, zerotik edo ezagutuko dutenak ere hurbiltzea zuengana eta pixkana, ariketak geroz eta beharrezkoagoak dira, atzo aipatzen genuen ez, eskuin muturraren gorakadaren aurrean antropologo askok esaten dutela memoria dela egin dezakegun gauza bakarra honi hau geldiarazteko, beraz, lehenik eta behin zorionak egindako lanagatik eta ondoren zorte hon, egun hauetan datorrenarekin. Mila esker gonbidapenagatik. Hoxe, mila esker. Kafea goxoa zen? Oso. Entzuleok 10 eta 55 minutu diren honetan, agurtu berri ditu gaurko gure lehen gonbidatuak, Ainhoa Bueno eta Fidel Arizmendi. Aurrera egingo dugu, bitartean Gorka Orbizuren kantu honekin zilarrarekin utziko zaitu zeu. Galderak bakarrik eginez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarri Sistiaga. Gabon.
Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Goizeko 10:00 eta 47 minutu, iaia 58, eta gu bagoaz aurrera, zinegin bezala atzo egin ezken izkizuen proposamen zinematografiko eta telesail modukoak egin behar dizkizu egulako. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. Eta gurean batu zeigu Imanol González Gurrutxaga. Imanol, egunon? Mikrofon erikiko dizut, egunon? Kaixo, egunon. Gure proposamen zerrendarekin goaz, entzuleok, atzo egin beharrekoa zen gure puri-purian tartea, baina edukiek espazio gehiago behartuten eta erabaki genuen gaurko gordetzea, eta horrek behartu du June bere proposamena pentsatzera? Bueno, bazen dituen eskuartean, hola... Justo aurreko astean bi aldiz junintzen zinemara, orduan... Nahiko nahi eran... Bi aldiz juntzinen pelikula berdinak ustea? Ez. Jose susto. Ostegunean ikusi nuen pelikula bat, eta larun batean beste bat. June, zure proposamenarekin hasiko gara, ondo baderitzuzu? Bale. Nire proposamena da Gaua filma, Pablo Urquijoren pelikula berria, 83 minutu irauten dituena, eta oraintxe bertan zineetan dagoena. Egia da, nik disfrutatu nuela, ulertu dezaket jenderen batek mitologia ez badu ulertzen edo mitologiako pertsonaiak ez baditu ezagutzen agian zalantzekin ateratzea edo ez ulertzea gauzaren bat, nik disfrutatu nuen, ze, ez da spoiler bat, baina kontatzen du historia bat, ezakit ikusi dezuen pelikula. Kontatzen du historia bat, historia ezberdinen edo pertsonaia ezberdinen bitartez, ez? Mitologiako pertsonaia ezberdinen bitartez. Eta egia da, nik betidanik oso txikitatik euskal mitologia asko irakurri detela eta gozatzen detela, orduan, agertzen zen pertsonaia bakoitzero emozionatzen nintzen pixka bat gehiago. Eta nire ondokak begiratzen zian, nire kuadriakoak esaten, jure baina zergatik ezagutzen dituzu pertsonaia guztiak. Orduan, egia da mitologia gustatuz gero, iruditzen zaidala oso zainduta dagoen aldea dela, ez? Osea, Paul Urquijok hori oso ondo egiten duela, eta Irati filmean ere mitologiaren arloak begiratuz gero oso ondo zainduta zeuden gauza asko zeudela. Neri pertsonalki, eta naiz hemen zuek bezala zinean aditua orduan, neri pertsonalki asko gustatu zaiten pelikula izan da. Gozatu nuena, iruditzen zaidana errex ikusten dela, eta badaudela agian momentu deserosoak izan daitezkenak, eta hori oraindik gehiago gustatu zait. Orduan, iruditzen zait ere zaila iluntasun horretan dena ondo ikusi eta ulertzea, eta argiuneak daudenetan agian ez kontraste hori arraroa egitea, zenik egia da trailerra ikusi nuenean, bazaudela momenturen bat trailerrean esaten nuena, plano hau ze arraroa batean argipila batekin, baina gero filmean bertan zentzua handia duka, eta hori, niri etzat oso pelikula gomendagarria, errex ikusten dena. Eta gure mitologiaz gehiago ikasteko aukera bat ere iruditzen zait. Eta haragia. Zorgin bat eskutatzen duena. Zinemaretoetan duzue ikusgai, Gaua Paul Urquijo Alijoren azken filma, eta horixe da. Lo egingo dut edo zu lo egingo? Bai. Osa, lasai egon. Nei ere, bazegon jendea esatetzearen, eski fijo beldurrezko pelikula dela, gaueko izakiak, ezakize,
Nik uste euki dezakezula momenturen bat, sustoren bat eramen dezakezuna, baina ez da ere ez da susto la kriston botea eramateko. Hasieran batez, Bai, hasiera aldean. sartzen danen, eta... Hori da, baina bestela ez da beldurrezko pelikula bat. Hori, gaueko izakiak dira, baina gaueko izakiak badaukate bakoitzak bere zeregina eta bere zer esana ere. Orduan, ez da beldurrezko. Gaueko izakiak dira eta horregatik izena du gaua, eta ez sua, egunkari batean ikusi dudan bezala, kexa bat jarri duelako emakume batek pelikula honen inguruan, eta kexan denbora guztian hitz egiten du sua pelikulaz, eta nik hasieran enon ulertzen ze pelikulaz ari zen. Eta gero konturatu naiz gaua pelikulaz ari zela. Eta zein zen kexa? Goatzen zea? Bai, kexa zen bere herrian emanaldi asko eskaini dizkiotela suari, eta egun askotan eta ordu askotan egon dela sua, eta ez zitzaiola berari ondo iruditzen, gero beste pelikula batzuk ez dielako eskaintzen hainbeste, eta suak ez daukala erakargarritasunik berarentzat. Bueno, bai, izugarria. Horixe, neregatik bintzat erabat gomendagarria eman olezakitzuk ze iritzi daukazun pelikularen inguruan. Bai, nik esan barra dauket, estrenatu da guan dela gutxi, ez? Gaua, bai. Nik ikusi nun beldurrezko asteko jaialdi hortan, eta egia da, bertatik ateratakon jende ezberdinakin partekatu nula, eta iritzi ezberdinak zeudela, baina orokorren gustatu zen, eta iruditzen zait Paul Urquijon pelikula heldu nadala, eta garbi ikusten dela gauzak nahiko garbi zeuzkela seriatik. Igual, iratin gertatzen den gauza bat da, daukazula sentsazioa, gauzak gehiagi daudela kontatzeko, eta trama batzuk motzeki gelditzen diela, edo azkarregi resolbitzen diela, hori iruditzen zait igual aurrekontu faltagatik izan altzala, eta gauzak rekortatu behar izan zituzela, eta guain gontan iruditzen zaidala gidoi bat, nahiko zuzen idatzitakoa, ez daudela hainbeste sekuentzia, ez dela hainbeste gauza gertatzen, baina ondo garatuta dagoela dena. Nortasun handiko zuzendaria dela, hori behintzat, ezin dugu bukatu, eta oso bere ikusten duzunean artista bat eta sentitzen duzu egiten duena oso egiazkoa dela bere izaerarekin eta bere nortasunarekin, Paulekin nik hori sentitzen dut. Osea, ez naiz hau egiten ari orain modan hau dagoelako, edo ez naiz hau egiten ari hau delako gehien saltzen dena. Bai, eta gaina berak demostratu du badakila gai honen inguruan, ekipo lantalde izugarri ona dauke atzetik, eta jantzitegia dao zoragarri, artea dao zoragarri baita, eta bai, nabaritzen da goxotasun berezi batekin lantzen ditula lan hauek, eta hori baita eskertzekoa. Bai, eta ondo sartzen dela historietan, hori esan dagoa, mitologia oso ondo landuta dagoela, pertsonaia bakoitza ondo landuta dagoela, nik pega bat jartzekotan pelikulari, esango nioke egontziela bi momentu, non efektu espezialak pixkat gelditu zitzaizkidan hortxe, ez dago momentu bat zu batekin pixkat zua, gelditu zitzaidala hortxe, eta untxi batekin ere, gelditu zitzaidala untxia pixka bat. Ja, bai. Baina bestela, iruditzen zait oso ondo landutakoa eta oso ondo egindako pelikula bat dela. Hortxe proposamena, zinera joan nahi baduzuen, nik zinerako proposamenak ekarri ditut, baina aste honen bukara aldera iritsiko direnak segituan hitz egingo du horren inguruan, baina Imanol, zein da zure proposamena? Nik aur kontan ekarri dizuet, asteburu hontan ikusi deten pelikula bat, 2024koa da, baina, ez benka utzeko jazue puripurian gertatzen eztan, edo estrenatzen eztan pelikula bat, edo telesel bat ekartzen. Film honek izena du Vivir el Momento, inglesez da We Live in Time, hori da jatorrizko izena, eta John Crowley zuzendarian pelikula bat da. Konturatu naiz pelikula honen ondoren, daudela bi aktore, guain arte bai jarri niena begia eta gustatzen zaitena nola lan egiten zuten, baina pelikula honen ondoren konturatu naiz beraien laniteko modua eta abilezia dela beste maila batekoa. Eta hain naiz zehazki Andrew Garfield eta Florence Pugh aktorei buruz. Bi hauek beste hainbat pelikulatan ikusi ditut, baina egia da, pelikula zehatz hontan egiten duten lana dala bastante berezia. Azken baten, kontatzen den historioa da
bikote baten bizitzan zehar dauden momentu ezberdinak kontatzen dizkizu, desordenatuta. Hau da, badago momentu bat nun ezagutzen dian, badago momentu bat nun alaba bat eukitzen duten, badago momentu bat nun Florence Puchen pertsonaiak, Almond pertsonaiak esaten dion Andrew Garfielden pertsonaiai ez ditula umeak euki nahi. Orduan, hor sortzen da, spoilerren munduan murgildutako istorio bat, nun badakizu zer gertatu behar da, baina hala ere jakin nahi duzu nola gertatzen dan. Eta nola iristen dan puntu horta, jakinda, hori, kasu honetan adibidez bezala, nola iritsiko da pertsonaia hau alaba bat edo seme bat euki nahi izatea, momentu honetan ez badu euki nahi, edo ez baldu planteatzen inoiz ume bat eukitzea, ez? Eta gero baita momentu baten azaltzen da alabari sekretu bat kontatu behar diena bikote horietako batei gertatzen zaiona. Saiatzen nahi naiz, spoiler handik ez ziken, baina, bueno, da egia esan da, hori, bikote harremana jorratzen duen istorio bat, zoragarri da, eta bueno, badaude momentu batzuk, nahi adibidez bukaera bai intzaiten pixkat, jorera fácil, iritsi zan alare, baina bai iritzaiten como oso errez sortu zezaketen negarra egiten duzu? Pelikulak ikusteragoan? Bai. Etzien pegatzen. Pelikula hona dut Ez pegatzen. A ber, esan nahet, ni pelikulak modu berezi baten sentitze ditut, orduan... Bueno! Inigo apuntatu esaldian. Pukutukun. Hori, zita batean ez esan, Bueno, esango dut Euskal Herriak entzun dezan, bakar. Zita batean ez esan. Imanolen urrengo zita guztiak oraintxe bigarren kafean zuten da pentsatzen. Zergatik sentituko ditu modu berezi batean. Bromazan, baina esan edetena da, azken baten, nik uste denok sentitzen ditugula emozioak pelikula bat ikustako garaien, eta bereziki konektatzen baldin badezu pelikulakin, edo saiatzen baldin badeza bintzet pelikulan barne sentitzen. Eta ez dakit, olako pelikula berezi hauek, bai guztai zaizkit, eta drama asko guztai zen dei orokorren, orduan, bai, horregatik zatet bereziki sentitzaitutela edo bizitzaitutela, konentatzen saiatzen naizelako. Orduan, hau esan da gero. Nik usteet pelikula oso gomendagarria dela, eta hori aurrek urtean estrenatu zen, nahiko berria da, eta ikusi ahalko dezute Movistar Plus plataforman. Ados, hoxe Imanol González Gurutxagaren proposamena, esan da bezala, We Live in Time, orentxe azaldu berri dugun pelikula. Segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto Bilboko estudioetara, eta entzuleok zuekin gara, proposamen gehiago egiteko ere, hementxe segituan bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 tarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio.
kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Goizeko 11 eta 2 minutu bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, azken orduko honetan esaterakoa zertzainak taldeko hirukidek elkar argitaltxea salatu dutela, hien eskubide digitalak kontraturik gabe kudeatu izana egotzita. Gari abeslariak ez du bat egin salaketa horrekin, baina Euskadi Irratiak jakinarazi duenez, Josu Zabala, Luis Javier Saiz Txampi eta Enrique Sainzkike dira salaketa aurkeztu duten taldeko hirukideak, eta zehazki azken 30 urteetan haien abestiekin lortutako irabaziak behar bezala banatu ez izana leporatu diote diskoetxeari. Goizeko 10etan hasi da ahozko saioa Donostiako epaitegietan eta ez dute kazetarien aurrean adierazpenik egin aurretik. Eskubide digitalen kontzeptuaren baitan diskoetxeak azken 30 urteetan haien abestiekin lorturiko irabaziak eskatzen dizkie, salatzaileen arabera kopuru handia da hori, dena den epaileak zehaztu beharko du kopurua. Auziak ikusmina sortu du hain zuzen ere abesti klasikoen eskubide digitalen eztabaida mahai gainean dagoen honetan. Eta aipatuko du ere gaur azaroako 25 emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko eguna dugula eta testuinguru honetan oraindik lan asko falta dela ikus daiteke. Emakundek 4.500 emakumeri inkesta egin die indarkeria matxistaren inpaktua ezagutzeko eta inkesta horrek agerian utzi du 2 emakumetik batek bere bizitzan zehar indarkeria mota bat edo beste bizi izan duela. Miren Elgarresta emakundeko zuzendaria naiz irratean izan dugu goiz honetan azaroren 25 arira egungo erronken berri ematen. Besteak beste kontatu digu interneten sortutako arrisku berriez, gazteengan eragina duten gorroto mezuen mehatxuaz aritu da belaunaldi berriak sare sozialen publiko nagusia izanik hauek erradikalizatzeko arriskua baitago entzuterakoaz. Emakumeen erdiak dio inoiz bere bizitzan zehar indarkeria matxista motaren bat jasan duela. Eta ikusi genuen baita ere indarkeria matxistaren eragile eta biktimen artean daudela adin guztietako pertsonak, maila sozioekonomiko guztietakoak, ikasketa maila guztietakoak, kanpoan zein bertan jaiotakoak, eta bar. Bantzuten ari gara Miren Elgarrestak gurean gaur goizean egindako aipuetako bat, haue sakonago jorratzeko tartea izango dugu 12etatik aurrera eta baita ere beranduago ordu bateko albistegian, esan bezala sakon eta lasaiago landuko ditugu gai hauek eta beste asko. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu, eta eguerdiko 12etan, informazioaren txandak jarraituko du hementxen naiz erratian. Guk proiago ditugu, hemen puri-purian tartea osatzen ari gara zuekin, eta nik badoino gehiago dauzkadan ez, Goiuri, nahi baduzu, txandakatu egingo ditugu. Vale, orduan zu hasiko zara eta ondoren ni. Bai, bat hau. ¿Cómo lo haces? ¿Cómo hago qué? Vivir con dolor. Hola Diana, ¿qué tal? Soy Martín. Mañana habría cumplido 18. He pensado que podríamos ir a verle. Gracias. Esto es importante para mí. ¿Sigues con la IA? Entzulea finenek gogoratuko dute pelikula honen inguruan hitz egin geniela Sitxesko jaialdian estrenatu zuelako Alberto Gaztesik Singular eta orduan esan zigun iste hartze duela distribuzio sinematografiko akordio on bat eta sinatu dute. Zinema areto askotan ikusgai izango da. 3 egun barru, alegia ostiralean, azaroaren 28an estrenatuko da zinemetan Singular inteligentzia artifizialarekin, suspensiarekin, drama psikologiko emozionalarekin, eta ziurrenik, nolabait, kontzientzia geruza ezberdinekin jokoan da bilen, pelikula hemen ere, Patricia López Arnaiz erraldoi, egia esan, Patricia López Arnaizek egiten duen guztia, ondo egiten du, lenguan los domingos ikusten aritu nintzen, Goiurik eta biok aipatu genuen, hor ere ikarrarezko papera egiten du, baina zinema aretoetan ikusteko aukera izango duzue, ostiral ontatik aurrera Singular Alberto Gaztesiren pelikula, eta berreskuratu nahi izan dut Alberto Gaztesi gurean, oraindik artean pelikula guztiak merezi ditu, Patricia, barkatu.
Eta zuri norbaitek dileia justatu. Aritzen irakurtzen pantailan ari ginen ikusten trailerra eta jartzen zuen 28 noviembre eta azpian kreditu mordo bat eta izan mordo bat eta hasi nintzen konzentratuta izenak irakurtzen eta egia da geratu nahi zela pixka bat ataskatuta, baino oso ondo inigo erraldoi Patricia López Arnaiz, sari guztiak merezizu, eta orain jarraitu mesedez esaten ari zinerarekin. Oraintxe zinemetan ikusazakezue Los Domingos pelikulan, norbait gomendatu aldu Los Domingos? Ez? Bai? Nik hitz egin dut hemen Los Domingos, hitz egin dugu, baina uste dut beste ikuspegi batzutatik. Bueno, entzuleok, pelikula oso ona Los Domingos, hori ere baduzue ikusgai zinema aretoetan, baina gomendatzen ari ginen, ostiral honetan estrenatuko den Singular, eta Alberto Gaztesi gurean izan zen, Sitgesera joan aurretik, justu bezperan, eta hauxe kontatu zigun. Nolabait igual itxigabeko pelikula izan daiteke. Gure intentzioa ez da oso pelikula ambiguo bat o irekia itea. Nik uste dut historio zehatza bat badaola eta hori kontatu izan nahi dugu, baino gustatzen zaigu gauzak pixka bat irekita ustea, ez zaigu ez gustatzen zinean dena oso itxita gehatzen dan, edo puzzle bat bezala funtzionatzen duten pelikula hauek, gustatzen zaigu ikuslek gero hitz egitea eta eztabaidatzea. Gure intentzioa eta hori izan da zailtasunik handiena, ez jendeari esatea urte hauetan nahi genula thriller bat, generozko como pelikula klasiko bat, eta nire bertsioa nik saiatu kodigo hietan jolastea, ez, thrillerreko kodigoak ondo erabiltzea, eta pelikula erdian dena, hankazlera jartzea, dena desmontatzea, eta geure, zientzia fikzio espekulatibo bertsio bat, edo zientzia fikzio poetiko bertsio oso pertsonala egitea, eta naiz eta hori gertatu, ikusle guztiak barnean ustea, eta denak pelikula segitza eta gustatzea hori izan da gure intentzioa eta zaiena. Hortxe, pelikula irekia, Goiuri Imanol eta Irurok ikusi genuen Singular, ordurako, Alberto Gaztesiren bisitarako, eta esan da bezala, azaroaren 28an ostiral honetan estrenatuko da. Oso pelikula ederra, oso pelikula sakona, eta nik uste geruza asko dituen pelikula. Behin baino gehiagotan ikus daiteken pelikula. Bai, agian pentsa dezakezu gai bat dela zentrala, ez? Eta gai horretaz hitz egiten duela pelikulak, baina nik esango nuke, eta ez dut esango spoilerrek ez egiteko, beste gai bat dela benetan zentrala. Ez dakit, ulertu duzuen Inigo eta Emanolzek bai ikusi duzuela pelikula. Bai, noski. Osan da. Horixe nire proposamen, lehen proposamena? June gaixua. June. Triste ez dulako ikusi. Tari zen guri begira horrela triste horpegiarekin. Oi, kotxaua. Ez behazuten nahi hemen egotea bani joa. Baina, omendio bada, ostira. Ari garena da, gonbidatzen June, ostiralean, zinemara joatera Singular ikustera. Baina, igual afaria ez eraman, eta igual lagunekin joan beharrean... Ez, bakarrik joan naiz. Bakarrik joan. Dauzkat, oaintxo bertan, ja zerrendan, zinera joteko 2 pelikula, o 3 izango litzateke, eta ez ni joa bere. 2 zerrenda egin ditzakezu, bat, zineman ikusi nahi dituzun pelikulen zerrenda, eta bestea, zinemara eramango ez dituzun lagunen zerrenda. Oso argi daukatzen ez atorren erekin, ez dut zerrenda egin behar. Aizu, ez ondo zinean bakarrik. Bai, niri gustatzen zait. Ni oso zalea naiz. Bai. Nuke naizela bakarrik inoiz joan. Niri gustatzen zait. Egia da beste plan batzuk zaiagoak egiten zizkidala agian bakarrik egiteko, ez? Pentsatzen dudala, hau ikusiko nuke. Eta lotxea gehiago ematen dit, bakarrik egiteak. Emanaldi bat... Ez dakit oraintxe zehazten zeinetara bai eta zeinetara ez, baina egon dira gauza batzuk, apuro gehiago edo sentitzen dudanak, baina zinema, gainera, ez zaitu jendeak ikusten orokorrean. Eseri eta isilik egon behar duzu, orduan, alboan norbait edukitzea edo ez, berez, bosta isola ze isilik zaude. Bai, igual kontzertu batea errezagoa da jendea eramatea eta zu eta beste bat edo beste 3 pertsonakin jutea eta sentitzea pixkat beste modu batea. Zinean hori, esatezuna. Esertzezea, dena iluna dago eta... Ados, baino
nahi nuke jendea bakarrik joango balitz kontzertuetara, eta horrela isilik joango balitz ere. Kontzertuetara, bai, kontzertuetara ere ez daukat arazorik, eta jateko ere ez, nire inguruan jende askok dauka arazoa, jatetxe batean bakarrik jateko. Zuk arazoa daukazu? Bueno, eta kafe bat hartzeko? Ez, kafe bat hartzeko egia da kafe bat hartzen baldin badet bakarrik normalean zerbait egiten nahi naizela, olanean nahi naizela. Baina jateko bai ematen ditela gehiago, bai, bakarre baina. Ez dauka zer ikusirik egiten ari garenarekin, baina bai gertatzen ari denarekin, eta asko maite ditut oso prestatuta kalera ateratzen diren txakur jabeak, Txakur batek oraintxe bertan gure estudioko batean kaka egin du, eta 1000 poltsa dauzka emakume horrek boltsikoan. Vale. Eta pentsatzen dut... Eskertzen da egia esan eskertzen atera da emakume hau etxetik, ondo prestatuta. Horrela behar du. Horrela behar du, baina jendea ez da ateratzen horrela askotan. Ez. Eta orduan... Eta gainera, hau da, kontzertuetan zarate egiten dagoen jendea bezala, esaten badiozu, aizu, mesedez, alko zenuke bajoago hitz egin entzun edo kontzertua, edo txakur jabe bat ez aizu barkatu, kaka hori jaso egin barko zenuke, jendea gainea gallito jartzen da, eta aserretu egiten zaizu, eta oldarkor, Bueno. Neri zineman gertatu zaiten, horbaiti isiltzeko esan eta bronkan nik jasotzea. Egia da baita ere, nire lagun batekin joan nintzela behin beldurrezko pelikula bat ikustera, nire lagunak beldur asko sentitu zuen, eta orduan susto bakoitzan, zan susto askoko pelikula buia egiten zuen, eta zinemako langilea etorri zitzaion esatera ez egiteko iu, eta egia da gertu ginela pixka bat, jakin gabea muga non dagoen, ze pelikulak hori bilatzen zuen. Pelikulak sustoa bilatzen zuen, eta pentsatzen dut zuzendariak bilatzen zuena zela, jendea asaldatzea eta besaulkietan mugitzea, eta nere lagun honek beldurra sentitzen zuen, eta orduan oiu egiten zuen horrelako sustoekin, eta orduan hori gaizki dago edo ondo dago? Zer? Buia egitarena. Ez, ondo. Ondo dago, gaizki dago, langilea etortzea esaten isiltzeko edo buia zitzeko. Egia da, ez da egitera mugaren non dagoen, Osa, nik ulertuko nezake norbait gerturatzea esaten, aizu barkatu, gaude drama bat ikusten, pelikulak ez dauka apenas musikarik dena super isila, eta zaude zure palomita jaten, eta zure Coca-Cola eraten. Eta palomitak gaitzerdi, rufles pataten poltsak egiten den zarata. Janaria... Txaskizak, nik eukidet pertsona bat ondo. Ondoan bat txaskizak jaten. Eta atera nintzen esan nire bikote, inoiz gehiago enator hauekin jatea, edo zinera, edo jaten baldin badago txaskizak, eta dago beste puntan. Osa, nik adibidez badaukat batzutan sentsazio hori de pelikula bat ikusten nintzen, da isiltasuna baldin badago, eta palomita baldin badauzkat eskuan, haua biden, gelditzen naiz, eta etxoiten dut, errespetuz, denon errespetuz, jatea. Baina jendeari berdin zaio. Orduan, kasu hortan bai irutzait lizitoa zerbait esatea pertsona horri. Aizue, eta ikusi duzue Iruñan aurkeztu duten proiektu berria emozioen arabera pelikula aldatu egiten dela, eta... Ez? Kontatuko izuet. Golemek aurkeztu du proiektu berri bat, Salaia edo ez da gindola, Salaia pentsatzen dut dela, ia adimene artifizialarena, eta da, denbora errealean ikusleen emozioen arabera egokitzen duen lehen zine sistema bizia. Iruñan aurkeztu zuten atzo, esaten dutenaren arabera, adimen artifizialeko proiektu berritzaile bat da, Profesor Octopus AI Labek eta Golemek garatua eta Nafarroako gobernuaren eta HPren laguntza duena. Kontua da, horrela, behintzat lerroburu irakurrita, zu zinemara zoazela, eta ikuslen egoera emozional kolektiboa irakurtzeko gai dela sistema hau. Esan dute, sistema ez inbaditzaia dela, direla kamerak, eta uste dut infragorriak edo horrelako zerbait. Eta orduan, jendearen erreakzioaren edo emozioen arabera aldatu egiten da pelikula. Zer pentsatzen duzu, Osa, irudia iak sortzen du. Ba, ez dakit. Jartzen du hemen, ikusleen egoera emozional kolektiboa proiektzio batean irakurtzeko gai denez, denbora errealean egokitu dezake filma, erritmoa, elkarrizketak eta elementu narratiboak modu ikusezinean doituz eta talde sortzaileak programatutako jarraibide artistikoei jarraituz. Zuek badakizue... Osa, pixka aukeratu zure novela, ez? Aukeratu zure aventura. Ez baino iak erabakitzen du eta iak egokitzen du. Baina zure arabera. Baina suposatzen daia jarraibide batzuk eman dituztela. Alegia, pelikulak badituela bide batzuk definituta. Ez da etengabera bakakartzen ari den sistema bat. Da, jendearen reakzioen arabera, joko dut aukera A, B edo Z-tik. Eta hori ez da gizan bat aliz gertatuko den, ez? Nik hori ulertzen dut, goiurik irakurri duenarekin. Nik ez daukatu argi nolakoa den. Esan dute, ala ere, ze hau pentsatu dezakezu dela agian hor txigeratuko den zerbait,
zinema aretoetan oso erraz implantatzen den sistema bat dela, eta orduan ez duzula behar, bazakit, ordenagailu kuantiko bat zure zinema aretoan, eta orduan espero dutela zinema areto askok hartzea. Aldezu itzuli galderara. Galdetu diguzu gozat eta nik erantzun egin nahi dut. Ze iruditzen zaigun hau. Esan Imanol. Ez, eske hor matiz bat baita irutzeit importantea dela. Zue bakizue, supermerkatuta jute zatenen eta esnea erosten dezutenen, supuestamente dauzkuzuela esne mota ezberdinak, ez? Eta... Nola, supuestamente? Esan edet. Badaude, ez da? Bai, baina esnea bakarri da animalitik datorrena. Hau da, almendra esnea datorrena. Edaria da. Bai, olo edaria da, ez olo esnea. Bale, hau berdina da. Bueno, almendra esnea izango da, almendra esnea. Bai, ez almendra olo, adibidea jartzen ari zelako da. Olo que hai. Kasu honetan, esango nuke honei ezin zaiola pelikula deitu. Beste zerbait ditu harko zitzaion, baina pelikula. Joditzen dit asko. Imanolekin, erabat ados egotea, 100%, baino nik defendatuko dut ezpata eta kaparekin Imanolen iritzi hau. Ados dago, hau ez da zinema, beste esperientzia bat izan daiteke. Hau da bideo bat, bideo interaktibo. Ikusentzunezko esperientzia bat. Ikusentzunezko esperientzia bat, baino ez da zinema ados nago. Ze puristak ean, ez? Ze puristak gauden. 20 urte barru, ea horrela pentsatzen dugun. Neretzako ez da pelikula bat izango inoiz. Salduko dute pelikula bat bezala, baina... Uste duzu lehen pentsatzen zutela hori soinuarekin? Bueno, a ber... Agian lehen zinema mutua zenean pentsatzen zutela soinua iristen ez da beti egon. Baina uste dut ez dela parekoa. Eta nerezako zer ikusia dauka organikoa denarekin eta ez denarekin. Eta diat jarriko dut, oso modan dago orain autotunea defendatzerakoan, eta enaiz hemen autotunea kritikatzen ari, autotunearen erabilera batzuk nire bat sobran iruditzen zaizkit, baina egia da, autotunea rekurso bat da. Baina jendeak ere parekotasun hori egiten du, eta reverra erabiltzen hasi zirenean musikan gauza bera pentsatuko zuten. Eta da, ez, barkatu. Reverra gure bizitzen dago. Guk areto honetan, irrati egiten dugun areto honetan, badugu reverra. Elizetan, kriston reverra dago. Aparte, erreflexioak eta bestelako efektuak. Hori musikara eramatea da, gauza organiko bat eramatea. Errealitatea kontatzen duen zerbait egiterakoan, zinean soinua erabiltzea, erabat gauza organikoa izan zen. Kontua teknikoki momentu batean, zirela gai izan, eta asmatu zuten arte hori sinkronizatu zitekela zintaren alboan zuloak egin, eta bar, mantzela hori. Baina niretzat ez da konparagarria pelikula bat, areto baten dagoen jendearen joeren arabera aldatzearekin. Ze gainera, nik orduan nahiko nuke jende hau nire taldean. Ez du nahi joan zinera edo zeinekin. Hori aipatu nahi nuen baita ere. Imaginatu daukezula zinean goiuri, tortilla, patata tortilla, tipulari gabe jan nahi duen jendea. Zu jende horrekin nora zoaz pelikula baten etorkizuna erabakitzera. Eta imaginatu agertzen dela sexu estena bat. Eta niri nazka ematen dit sexu estena horrek, eta zu kitzikatu egiten zaitu. Zer erabakitzen du sistema honek? Pentsatzen dut hori gehiago aurrera namaten dutenean eta garatzen denean gehiago jakingo dugula nola funtzionatzen duen hobeto. Momentuz nik uste saldu dutela baita ere datu gehiagirik gabe erakargarria egiteko albistea, baina egia da, ikuslegoaren emozioak desberdinak izan daitezkela. Los Domingosen, adibidez, oso desberdina da fededuna den ikusle baten sentsazioa eta fededuna ez den ikusle baten sentsazioa. Oso ados horrekin, baina ni nahi dut alaudak erabakitzean igatik eta ez iak, edo aurpegi detekzio sistema batek. Bai, esan nahi duena da, are gehiago zailtzen duela sistema hau, ze gu biok ikusten ari garenaren aurrean ez dugulako berdin erreakzionatzen. Zalantzari gabe, hori, baina netzako sorkuntzaren gakoare hor dago, ez? Sorkuntza ororen aurrean ikusleak desberdin erreakzionatuko duela. Baina pelikula bat borobil egitea zaila baldin bada, pentsa ze truño puxka janditzak egun, 7 amaiera posible dituen edo adarretan 7 bide egiten duen pelikulatekin. Kontua da, ikusle inoiz ez zabela eman behar nahi duna. Ze, nahi duna ematen baldin zaio, aspertu iten da eta ez zaio gustatu behar pelikula. Hori da, betidanik errespetatu behar dan lege bat. Eta zer gertatzen da plataformekin, dauzkazula, behin plataforma horrea sartze zen momentun, daukazu dena, eta eukiezakezun nahi ezun guztia, eta bukatze duzu ezerrez ikusten. Zauzkazu, aukera pila bat, nahi dituzunak hor baita bauzkazu, baina beti bukatze duzu, edo ezer zer ikusten, edo, bueno, igual egun baten ikuste duzu zerbait gustatu zaizuna. Baina orokorren, ikuslari ematen baldin baino duzu zerbait, nahi duna da, previsiblea
da aspergarria, eta olako plataformak edo olako egitasmok iten dutena da azken baten, ikusleak nahi duna ikustea, baina horrek ez du aldaketa sortzen, eta pelikula batek aldaketa sortu behar du. Eta pixkat lehen komentatzen aria, esaten da, edo ikerketa bat egon dagoen dela gutxi esaten duna, pelikuletan, igual telesailetan ez hainbeste, baina pelikuletan, azkeneko urtetan, sexu estenak ja ez daudela hain esplizitu. Garai batean igual oso esplizitu itentzien sekuentzia batzuk, gaur egun ja ez diela hain esplizitu sortzen. Eta hori uste baita, gizarten aldaketa batzuk sortu dielako izan aldala, eta aldatzen nahi gehalako, eta hori baita ikuslean nabarmen aldatudan gauza bat izan dela. Baina horregatik, irutzait, gizarte aldatzen nahi da neinen, pelikulak aldatzea oso importantea dela, baina ino ezin dela jun zuzenen ikusleak erabakitzen duen erabaki batetik. Claro, niri etortzen zait burura honekin, publizitatean erabiltzen da neuromarketinga aspalditik, ez? Egiten duzu iragarki bat, agian ez dakit, saldu nahi duzu aterki bat. Eta egiten duzu iragarki bat, eta iragarkian denbora guztian euria ari du, eta ikertzen da pertsona bat zeharo blai eginda dagoena, eta hortxe. Eta egiten duzu beste iragarki bat, ez dakit, batean ondartza bat da, eta aterkia dago ondartzaren erdian. Tardan, egiten dutena da enpresa batzuk, pertsona talde txiki bat eramaten dute eta jartzen dizkiete bi bideoak. Eta gero, elektroencefalograma bidez neurtzen dute garuneko aktibitatea bideo bakoitza ikusi dutenean neurtzeko bietako iragarkiaren ze bertsio den eraginkorragoa. Eta orduan gero zuk telebistan ikusten duzuna edo interneten ikusten duzuna da hor aukeratu dutena pixkatez konejillo de indias hauek edo beraien emozioen arabera aukeratu dena. Hau da, egiten da, baina hau da aurretik egindakoa, ez? Saltzeko. Claro, saltzeko. Claro. Eta ez da zuzenean egiten, eta ez da telebistan ikusten duzun iragarkia ez da aldatzen horren arabera. Dena dalakoa, esan dute, zenik aipatu dut emozioen arabera moldatu daitekela, baina esan dute emozioaz gain ordutegiaren arabera aldatu egin daitekela, klimaren arabera aldatu egin daitekela, geolokalizazioaren arabera aldatu egin daitekela, eta orduan bertsio pila bat egongo direla. Eta aipatu dute, argi utzi nahi zutela, esan du, Fernandez Epikok esan du, ez datorrela hau zuzendariak ordezkatzera, eta gidoilariak ordezkatzera. Are eta gidoi gehiago beharko dituela ikusentzunezko bakoitzak, gero badoalako moldatzen, eta orduan, gidoilari gehiago egon beharko direla taldean. Dena dela, 2026an jarriko dituztela infragorri hauek Iruñako areto batean aipatu dute, beraz, datorren urtean ikusi beharko dugu, ea zer gertatzen den honekin. Nik sentsazioa daukat, eta hemen pixkate jarriko naiz, ja atxona zebolleta paperetan, baina duela 20 urte, jarri ziren oso modan ez 3D aretoak, hoiek ere bai, eta pentsa non geratu diren, baina RV pelikulak, realidad virtual pelikulak, beste betaurreko, eskiatzeko betaurreko bentiskadun horien antzekoa diren horiekin, eta hori bai zinean eta bai dokumental gintzan, bazirudien ezkenituela pelikulak berriro orain arte imaginatu izan genituen bezala egingo. Simposioak, kongresuak, dokumental ferietan, dokumental jaialdietan, zine jaialdietan, alor bereziak horri eskainiak, ez dakit inoiz ikusi duzen horrelako pelikularik, baina gontzen momentu bat, zaizu ez etxapa. Eta uste dut, honek ere badola pixkat hortatik. Eta gero uste dut, gaudela pixkat inteligentzia artifizialaren kontzeptuarekin, pixkat anormalizatuta. Eta dena sentitzen eta bizitzen eta aztertzen dugula, inteligentzia artifizialaren ez dakit, begiradape horretan. Eta zer egingo genuke zinean txertatuko bagenu inteligentzia artifiziala. Hombre, pues irudi postprodukzioak erresago egin, hori egiten ari gara aspaldi, ez? Baina esperientzia inmersiboat egingo dugu eta inteligentzia artifizialak erabakiko du. Nik uste dut benetan olatu honek ere behar duela apar pixka bat. Bai. Eta desiratzen nago, inteligentzia artifizialaren olatua, apar bihurtu, eta pixkat itxasertzera heldu, eta urrengo olatu bati lekua egiteko, ze bai, inteligentzia artifiziala iritsita geratzeko, bai,
beharrezkoa izango da hainbat esparrutan, bai, bizitzak salbatuko ditu, bai, ados, badakigu, asko hitz egin dugu saio honetan, inteligentzia artifizialean doktore den Unai Elordi Hidalgorekin, honen gutzianen inguruan. Baina uste dut, badagoela pixka bat, ez dakit, gurpila birrasmatzearen sentsazio bat orain inteligentzia artifizialarekin, eta nik behintzat zinearen giroan proposamen hau, konstituzioa berritu behar balin bada, sartuko nuke pixkat kontrako legeetan. Zure proposamena egingo diguzu, Juri. Egia da, hasi naiz honekin izketan eta ez dut egin proposamena. Haize, Ikeriri arte zigarro arretzen ari da, eta utziko diogu lasai. Laizter sartuko da. Badaukazu trailerra, The Beast in Me gomendatu nahi dizuet, ez dakit badaukazun hortik trailerra inigo. Bai, dauket, noski dauka trailerra. Jarri... Ikeriri arte, izin da house, santzakegu, jarri The Beast in Me. Itxo notzakin hor kanpon. Bai, gizajoa. Baina, erretzaile gori dute. Neguan erretzaile batek sufritzen duena ere kuantifikatu beharko litzake. Hotzetan, behar horretan, gauzak ez dira erres izaten. The Beast in Me, Goiuriren proposamena hoxe. Why are you here? Did you kill her? What do you think? Niall Jarvis moved in down the street from me. Maybe my next book should be about him. The whole world thinks they know what happened. Netflixek estrenatu berri duen telesail honekin nator. Telesail laburra da, 8 atal ditu, eta bukaera ikusita, esango nuke, ez duela denboraldi gehiago dukiko, hau da, sortua dela historia iriki eta egitsi egiten dela 8 atal hauetan, azararen 13an estrenatu zen okerrez ez banago, eta nik asteburu honetan ikusi dut, atal luzeak dira, hori abisatu behar zaituzte, eta agian egun batzuk beharko dituzte osorik ikusteko, baina oso gomendagarria bereziki aktoren lanagatik. Zeintzuk dira aktoreak? Claire Danes ikusten ari naiz? Claire Danes, berak Homeland antzaztu zuen, edo, Carrie Madison zen, ez? Matthew Rhys, The Americansen agian ikusiko zenuten, Brittany Snow, Natalie Morales, Jonathan Banks, horiek aktore nagusiak, Claire eta Matthew dira hemen benetan gidoia sostengatzen dutenak, eta zer kontatzen du telesail honek, Aggie Wicks izeneko idazle arrakastatsu bat da protagonista, Claire da Aggie, berak irabazi zuen Pulitzer saria, idatzitako liburu baten ondorioz, baina bere seme txikia hile egintzen duela urte batzuk, eta hortutik, hortxe dago bizitza publikotik aldenduta, eta ikusten dugu ez dela idazteko gai, liburu bat du esku artean, baina ez da gai idazteko. Zer gertatzen da, dena aldatu egiten dela, Niall Jarvis izeneko gizon bat etortzen denean bere auzora, bizitzera, bere ondoko etxera. Niall Jarvis ezaguna da, antza denez, higiezinen munduan konstruktore lanetan edo ibiltzen delako hirian eta oso ospetsua delako, eta gainera duela urte batzuk edo salatu zutelako bere emaztea hiltzeagatik. Bere emaztearen gorpua etzen inoiz azaldu, eta orduan ezin izan zuten baieztatu gizon hau izan zen hiltzaia, ala ez. Eta orduan, etxe aldatzen da gizona, eta joaten da Claire Danesen bizilagun izatera. Eta orduan, hor sortzen da bien arteko harreman bat, ez harreman romantiko bat, bizilagunen arteko harremana, eta hor Claire Danesen pertsonaiak ikusten du, agian, idazten ari naizen liburua, baina askoz interesgarriagoa da gizon honen historia, ez? Gainera ez du hitz egin edabideekin, baina ez dakit, jendearen 50% uste du bere emazte hiltzuela, jendearen 50% uste du ezetz, berak esaten du errugabea dela, eta orduan hasten da berarekin barremanetan jartzen liburua idazteko asmotan. Eta hortik aurrera gauza pila bat gertatzen dira. Egia da telesaia dela thriller eta misterizko telesaia, baina hitz egiten dula asko beste gai batzuetaz, baita ere doluaz edo ambizioaz, eta egia da baita ere aktoren lanak salbatzen duela une batzuetan telesaia. Ondo idatzita dago, ondo filmatuta dago, irudialdetik oso interesgarria da, baina gidoiak batzuetan utxe egiten du, eta utxe egiten duenean behintzat bi aktore hauek daude, sekulako lana egiten, eta orduan, ikusten ari zarenean behintzat ezaukazu sentsazioa, zaborra ikusten ari naizena, ze aktoreek egiten dutena sekulakoa da, baina egia da, badaudela gauza batzuk, agian topiko egiak direnak, eta agian Lehen Imanolek aipatzen zuen ikuslari etzaiola eman behar dena egin ja, edo zopetan, eta pixka bat telesaio honetan une batzuetan gertatzen dela hori, eta gauzak resolbitzeko, agian genero honetan
gehiegi erabili diren baliabideak erabiltzen dituztela. Misterio bati amaiera emateko edo horretarako. Baina, bestela, aktoreak daude zoragarri, esan dizudan bezala 8 atal dira, bakoitzak uste dut 50 minutu edo horrela irauten duela, eta interesgarria iruditu zait, eta espero dut ere interesgarria egitea. Ba, hoxe Goiuriren gomendioa, nik banuen beste bat, baina zut gehiagitxo ari dela izaten gaurkoz, baina bai esango dizuet, datorren astean gomendatuko dizuedala pelikula bat, eta bere zuzendaria, Joachim Trier, horrela ez da nola oskatzen den danieraz, ikusgai duzuela filminen, eta oso interesgarria dela, haren aurreko pelikulak ikustea, proposatuko dizuedan hori nolabait ere ikusterakoan zinemagilearen giroa edo ulertzeko. Bai Telma eta bai La peor persona del mundo, horrela itzuli zen gaztelera Berdens Berste Meneske, ikusgai dituzue filminen, eta sentimental value iritsiko da Leicester zinetara, eta hau izango da nire proposamena. Stellan Skarsgård aktorea protagonista, eta Stellan Skarsgård, esan da bezala, bada suediarra, nolabait, azkaen aldian hitz egin dizuet pixkat zinema eta ikusentzunezko nordikoaz, pixkat Norvegia, Danimarka, Suedia, Finlandiak egiten duelako olako, bueno, zinema zeharkako bat, eta pelikula daniar batean erresa da topatzea Suedia eta Finlandiako aktoreak, eta alderantziz, kasu honetan Suediarra da aipatzen ari naizen Stellan Skarsgård, ez dakit izenarekin kokatzen duzuen, ze izena ere ez da hain erresa, baina, bueno, ez dakit Dune 2 pelikuletan, Txernobilen, Piratas del Cariben, esango nuke duela gutxi God Will Hunting pelikula nahiko zarra baino hor ere agertzen da, Mamma Mian ere agertzen da, eta bueno, pelikula eta ikusentzunezko askotan egonda, bera da protagonista pelikula honetan, baina esan da bezala, pelikula bera sentimental value datorren astean aztertuko dugu. Joachim Trier ikusteko aukera baduzu dagoeneko filminen, bai Telma eta bai La peor persona del mundo. Behintzat bi pelikula horiek ikusgai eta gomendatuko dizkizuet. Batxetik atera nahi ez baduzue, asko zinemarako proposamenak egin dizkizuegu gaurkoan, baina giroa ere, ez dago askotan errepidetara ateratzeko, eta hemen idiltzeko, eta orain txere huria oso ari du, behintzat gure laborategi parean Tolosan, eta uste dut Euskal Herri luze eta zabalean ere ez direla ateri izango leku gehiegi. Imanol González Gurrutxaga, laiztera arte. Bai, erakitzezun arte. Hori da. Aurrera egingo dugu Imanol González Gurrutxaga agurtuta eta segituan Iker Iriarterekin egongo gara. Gustatzen zaizkit Iker Iriarteren gidoien izenburuak. Ze beti da alde eta kontra, edo alde eta alde, kontra edo kontra. Gaurkoan da alde eta pixka bat kontra. Aldatu egin barra da pixkat nolabait gidoiak osatzeko modua, batez ere, horlako filosofia argumentala pixka bat aldatu egin barra. Segituan Iker Iriarterekin entzuleo hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iker Iriarte, egun honetan gitorri. Egun hon. Konturatuko itzan, dauneko, Imanolek aulki hori geisten dikela hola lurreaino, baina bazekakor palankatxoa eta igotzea aukeke. Pixka Liliputin zik, guztotela. Ni ere ez nahi saltuena, Ez, baina... Imanol altua da, okerrena. Ez, inbarrezu palanka altxa, eta gero pixka gerria zukere altxa. Horrela, bai. Beste kontu bat, ez da? Baina jain igoren, paren... Hori, hola behar du. Gutxien ez. Ze gauza, Imanolen aulkia... Baina ez da normala, esan nahi dut, justo da altua eta hanka luze-luzea ditu eta da berena eramaten duen, ni ere gorago nago, Imanol baino gorago nago. Gaina, ez du zentzurik, atzo, pasatzitaren lagun batekin Iruñen afaldu nuen, eta bazen mailaren alde batean, olako, bankua, pareta guztian zehar dagoena, eta nahiko altutxo, eta aulkia bestaldean. Ni izatez, eta honek, terapian izango luke horrelako erantzun argi bat, naiz, paretanen bizkarra paretari eserizalea, gauza kontrolatzeko. Autobusean atzeko partean esitzen dana. Aitare, pixkateak ikusteko. Hor, interpretazio asko egoten dira, kontrolatu nahia, deskonfiantza, eta gauza horiek. Baina, horri ere gehituko nioke pixkat kotiana izela. Ez da dena izango, ez gustatzen zain nire rasgo psikologikoen arabera, egoeraren kontrola, eta
oso kotila naiz. Eta gustatzen asko imaginatzea ondoko mailetan dauden harremanak nolakoak diren eta horren inguruan gauzak asmatzea eta hola. Bueno, kontua da, lagun honek esan zidala, eskalki hau oso ezerosoa da eta oso bajua da, zu altua zara eta hobeto egongo zara. Eta eseri nintzen, ez? Alderantziz, alegia, bai, maila igual zuri altusiago geratuko zaizu, baina nik aldakak belaunen azpitik izatea oso ezeroso sentitzen dut. Eta gulertzen den. Berez, eseri barko genuke, aldera 80 gradutan, ez? Belauna eta izarrezurraren arteko angulo horretan. Aulki hori, Imanol geisten duenean, aldaka belaunen azpiti dago, eta... Ez, eskean kaluzatzen du. Etzan da duten da. Ja, dena botata. Biala ere badakizu. Pelikanoa... Bikote harremanetan behintzat, ala pasatzen da, norberarenak otxurak izaten dira, eta ondokoarena maniak. Nik otxura hau daukat, da ez un mani hori daukazu, eta alderantziz ez da. Beraz, Imanolena ez dakiz zer izango da, otxura edo mania. Esaldi hori, eta esaldi hori botatzeko modua oso Josu Iztueta izan da. Bai. Izango ez da, Autobuseko atzealdean esertzearena eta paretaren kontra esertzearena ere... Oso Josu Iztueta da. Oso Josu Iztueta, Bueno, mendik besarka Josuri, gaur ere helarazi digulako, bihar bidaiarien txokoan izango den itzaldi edo solasaldi interesgarri hori, Izar de la Hoz Agirre, Haurtzaro Gazia. Bueno, honen inguruan ere hariko gara eta Izar de la Hoz gonbidatuko dugu gurera, ze familia guztia belauntzi giroan eta itxasuan ezirakoa da, eta bihar arratsaleko 6etan bidaiarien txokoan, Tolosan, itzaldia edo solasaldia izango da, eta benetan oso interesgarria dirudien itzaldia. Jake Josu aipatu dugun, Joan Bedi nolabait gogorarazpen hori gure entzulentzat. Baina, Ikeriri arte bertsolari txapelketen alde, eta pixka bat kontra hitz egitera etorri da. Bai. Asko gustatzen zein paradina hori. Pixkat, badu dola zerbait brasildarra Ikeriri artek nunbait gerrian dantzan, eta paradina hori pixkat bada, ez? Konturatu naiz, 5 kolaborazio egin ditu ala urten, orain arte, gaurkoa, 6. Eta 5 izan dira alardearen kontra, 3. adinaren kontra, greba eta huelgen kontra, azkundearen aurka, instituzionalizazioaren aurka, eta gero parentesi artean, batzuetan alde, bestetan kontra, eta bar, ez da? Eta deskansu pixka bat hartze aldera edo, pentsatu dut gaur etxe aldera jotzea, eta niretzat etxea beti izan da bertsoa, bertsolaritza, bertsogintza, hortik abiatu naiz eta beti horra itzultzen naiz, beraz gaur bertsolari txapelketen alde eta pixka bat kontra. Zergatik gaur erabaki hau batetik inguruan ez dedalako lagunik gabe bukatu nahi, 5 kolaborazio hauen ondoren, hainbat kolektibo ezberdinetako lagunen kexak edo iradokizunak eta iritziak iritsi zaizkit. Asko istak sailekoak izan dira, hau da feministak, pentsionistak, sindikalistak, ezkerra bertzalekoak, eskuina bertzalekoak. Ezkerra bertzalistak. Seinale txartxarra ere zait diruditzen, ez da? Gaur egungo gure ezker hipermoderno ontako jendeak niri idatzi izana nik emandako iritzien eta inguruan, baina berriz diot gaur atxeden pixka bat hartu, agian eta etxeaz jardungon naiz. Gehiegi erlajatu gabe, hau dola etzaigun gehiegi berotzen ordu erdi honetan, eta batez ere ea ez dugun inor aserretzen. Bueno, baten bat aserretuko da, baina. Ez? Balite, baina, ziurren nik ondo ezagutzen hauen bat aserretuko da, eta gero kafe baten jiran jarraituko dugu hizketan. Gaurkoa prestatzen ari nitzela, pixka bat perspektibarekin begirauta, konturatu naiz, edo iruditzen zait, egin ditudan ia gauza guztian, eta ia hori parentesi artean jarrita, abia puntua beti bertsoan eta bertso eskolan ondela, hau da, nire habitat naturala bertsolaritza izan dela, eta hortik abiatutako adar ezberdinak direla, turisten gidari izatea, gai jartzailetza,
bertsolari, dokumentalak egitea, hitzaldiak, Botilero, Iñaki Artolarekin, baina ia denak jende aurreko lanak dira edo jendearekin egitekoak, eta abia puntua edo horren guztiaren oinarria eman didana bertsoa da, nik uste, beraz, asko zor diot bertsoari. Marka idazu, Neri begira zaudete denak? Ni konversazio paralelo batean nengoen oraintxe, eta ez dakit nire apelazioa behartzen duten zerbaiterako. Ez. Zegingo, Bai. Bertso aipatuta, aurten gudazken egu aldeon hau, txapelketaz lepo dago, batek baino gehiago esan dit ez dela aklaratu ere egiten hainbeste txapelketaren artean. Kosta egiten da, Guri ere iritsi zaigo mezu hori. Nongoak diren, ezberdintasun ote dauden, zertarako balio duten, eta pixka bat, hori argitzen saiatuko naiz, aitzakiatzat hartuta, urrengo larun batean, Nafarroako bertsolari txapelketaren finala izango dela. Tira, murgiluko gara hor, egungo txapelduna Julio Soto da, bere ere finalean dago, gerezpanaiz, ezta? Bai. Baina, beste zazpik iderekin batera, murgil gaitezen Nafarroako txapelketan. Hori da, hala ere, testu inguruan jartzeko edo lehen apuntea eta garrantzitsuena, iruditzen zait Euskal Herriko bertsolari txapelketa dela. 2026ko udazkenean jokatuko da Euskal Herriko bertsolari txapelketa, finalerako eguna eta tokia ere iragarri dituzte jadanik, sekula gertatu ez den zerbait, nik ez dakit zetak fenomenoa... Dute, baina sarrerak oraindik ez daude eskura. Uste estrategia, FOMOaren estrategia horrelakoa dela. Lehenengo data jaurti, eta handik egun batzutara edo denbora atera, neurtuta egongo den denbora atera, sarrerak salgai jarri. Bueno, eta data horrela botatzeak ere agian balio du beste gauza gehiago ez antolatzeko egun horretan. Oraintxe Bizkaiko txapelketako gaixoei gertatu zaie, Euskal Selekzio eta Palestinaren selekzioaren arteko partidaren egun berean eduki dutela final aurrekoa, eta ez dakit ikusle aldetik ere nabaritu omen duten. Nabarituko otez duten, txatzen dut. Bai. Beraz, testu inguruan jartzeko Euskal Herriko txapelketa laburtean behin jokatzen da. Urrengo urteko finala Nafarroa arenan, Iruñeko Nafarroa arenan jokatuko da, eta esan gaur egungo txapelduna Maialen Lujanbio dela. Hemen parentesi txiki bat agian, edo aurrenengo zertzela da bat, irudipena daukat edo intuizio bat daukat, gaur egun herrialdeetako txapelketak, naiz eta herrialde horretako txapeldun bat izendatu beharra dagoen eta abar, ez ote diren bihurtu txapelketa nagusirako sarbide. Ez hori bakarrik, baina batez ere hori bihurtu ote diren lurraldeetako txapelketak. Segituan ulertuko dezue. Azken finalistak, Euskal Herriko txapelketa nagusian, Maialen Lujanbio, Amets Hartzailuz, Aitor Mendiluze, Sustraiko Lina, Alaia Martin, Beñat Gaztelu Mendi, Nerea Ibarzabal eta Joanes Ilarregi izan ziren. Eta horrek esan nahi du 8 bertsolari hoiek ziurtatuta daukatela euren postua urrengo txapelketa nagusian. Finalistek beti izaten duten moduan. Zer esan nahi du horrek? Euren lurraldeetako txapelketetan ez daukatela kantatu beharrik txapelketa nagusian parte hartu ahal izateko. Ez behintzat derrigor. Euren nahi baldin badute bai, baina 8 horiek badakite 2026ko txapelketa nagusirako txartela lortuta daukatela. Eta zergatik aukeratu dezake bertsolari batek parte hartzea? Entrenamendu gisa? Bai, nik uste dut, oain aztertuko dugu, lurralde bakoitza ere Euskal Herrian, bai bertsolaritzari dagokionez, bertsogintzari dagokionez, errealitate linguistikoari dagokionez, bertsolariaren adinari dagokionez, norberaren kasu propioi dagokionez ere ez, norberak hartzen du hor erabaki bat, aurten ikusiko ditugu bi erabaki
garbi ezberdinak izan direnak, denak onargarriak, baina bai, momentuan bertsolari bakoitzak aukeratzen du bere lurraldeko txapelketan kantatu edo ez, Euskal Herrirako txartel hori ziurtatuta baldin badauka. Adibidez, Gipuzkoako txapelketa iaz jokatu zen, Alaia Martin izan zen txapeldun, Beñat Gaztelumendi txapeldun orde, biek kasu honetan Gipuzkoako txapelketan parte hartu zuten, naiz eta zuzenean Euskal Herrirako sailkatuta egon, euren erabakiz. Beraz, iazko txapelketa horren ondoren, Gipuzkoako sailkapena jada eginda dago txapelketa nagusiari begira. Beste lurraldeetan, Nafarroan, Bizkaian eta Xilaban, Xilaba deitzen zaio iparraldeko txapelketari, 3 lurraldeak alkar hartuta, orantxe ari dira leian, eta Arabako txapelketa 2026ko udaberrian jokatuko da. Beraz, arnaz pixkat hartzen utzi eta orain sartuko gara Nafarroako bertsolari txapelketa. Udaberria gainera asko zobeto argazkietarako, Ze atzo komentatzen nuen Julenekin, ze tristea den, orain, adibidez, Nafarroako finaleko argazkia horrekoan eta edabideetan, eta denak xira, bufanda, denarekin jantzita horrela ilun, tristea geratzen da estetikoki. Esango nuke ala ere badaudela pertsona batzuk berdin dula azten momentutan, beraien beroki beltza potoloa jantzita dukatenak, eta horietako bat da sustraiko lina. Beti. Estetika ere, Neurtu egiten da. Neurtu egiten da. Bale, bagoazen Nafarroako bertsolari txapelketarekin? Nafarroako bertsolari txapelketa 2 urtean behin jokatzen da. Azkena orain dela 2 urte jokatu zen, eta egungo txapelduna Julio Soto da. Baina Juliok, naiz eta orain dela 2 urte txapela irabazi, etzebukan ziurtatuta Euskal Herrirako sailkapen txartel hori, handik 2 urte barru, beste txapelketa bat zegoelako, alegia orain jokatzen ari direna, eta txapelketa honek emango dielako sarbidea bertsolariei txapelketa nagusian kantatu dezaten. Esan bezala, finala larumadat honetan jokatuko da, Nafarroa arenan, azaroaren 29an, 8 bertsolari izango dira, Ekine Zapiain, Eki Mateorena, Eneko Lazkoz, Joanes Ilarregi, Julio Soto, Saio Alkaiza, Sarai Robles eta Xabat Ilarregi. Julio eta Saioa lehen txapeldun izanak dira. Joanes Ilarregi adibidez, naiz eta txapelketa nagusirako sailkatuta egon, Nafarroakoan ere apuntatu eginda eta finalean horri izango da. Goi xamarretik edo gure belaunalditik begiratuta egon daiteke utxuneren bat, Estitxu Arozenarena, txapelketak eta plazak aspaldi xamar utzi zituen lesakarrearena, beste lesakar bat Xabi Silveira, baina esan dezakegu, bai Nafarroako txapelketa bera eta bai finala pixka bat badela lurraldeko bertsogintzaren egungo egoeraren argazki nahiko fidela. Hau esan da, herrialde bakoitzerako bertsolari kopuru bat edo kupo bat zehaztuta egoten da, Euskal Herrikoan kantatzeko, eta hori aldatuz joaten da, tokian tokiko momentu horretako errealitatearen arabera. Bertsolari kopurua, bertso eskolak, zema saio izan diren, eta bar, baina beraz, herrialdeetako sailkapenek eta postuek bere biziko garrantzia dute bertsolarientzat, batez ere Euskal Herriko txapelketa nagusi horri begira. Baino, galderarik, zalantzarik, oso argi momentu. Bertsozaleak etzareten ontzat, edo urrutixiagoko jendearen zat. Bai, oso esan dut, esan nahi dut. Batzuetan ez delako erresa ulertzen eta aklaratzen, ez da? Bai. Nafarroako bertsolari txapelketarekin batera, Bizkaiko bertsolari txapelketa ere jokatzen ari delako. Nafarrokoaren antzera hau ere 2 urtez behin jokatzen da, gero tartean igual taldekako txapelketaren bat, edo zerbait berezia egiten dute, baina azken urteetan 2 urtez behin jokatu da.
Kasu honetan finala abenduaren 20an izango da Bilboko Kasilan, 8 bertsolarirekin, Aitor Bizkarra, Aitor Etxeberria Zarraga, Jone Uria, Xabat Gailete Beitia, Onintzen Beita, Oiana Bartra, Txaber Altube eta Gorka Pagona Barraga. Egungo txapelduna Nerea Ibarzabal da, eta Nereak aurten Bizkaiko txapelketan parte ez hartzea erabaki du, baina txapelketan nagusirako txartela ziurtatuta dauka azkenengo final nagusian kantatu zuelako. Orduan nolabait esateko, esan dezagun atxeden hartzea erabaki duela. Gainontzean, Nafarroko txapelketaren antzea kupoak, sailkapenak, txapelketa honek emango ditu, baina kasu honetan bai, Bizkaian ikusten dut, badagoela bertsolari multzo trinko xamar bat, izan daitezkenak, ez dakit, Unai Iturriaga, Igor Elortza, Xabi eta Fredi Paia, Arkaitz Estibaiez, Etxaun Lekue, ez direna txapelketan parte hartzen ari, de facto txapelketan nagusian kantatuko ez dutenak, beraz, Bizkaiko txapelketak bada egungoaren isla, baina uste dut ez duela Bizkaiko bertsogintzaren eta bertsolaritzaren espektro osoa jasotzen, Nafarroaren kontrara. Bador, adinarekin joera orokortu bat, beti betitzen ez dena. Nolabait, pixkat beste garai bateko bertsolari, edo beste garai baten bertsolari ere bazirenek, nolabait bide hori etetea edo erabakitzen dutela, Iker. Batez ere lehiaketetan, baita plazan ere, batzutan, eta Bizkaiaren kasua uste oso nabarmen dela, hemen aipatu duzun izenekin, ez dakite, final horretan ikusiko ditugunetatik onintza izango da akaso, pixkat, beste belaunaldi horren adibide bakarra, ez? Gero Oiana Bartra, gure nere belaunaldiaren parte, eta hortik bera, gazteagoak, bai. Ados, tira, xila aztertzen hasiko gara, eta hemen jarri duzu izenaren zergaitia azaldu, eta hori ikusi duanean, nik uste asmatu dudala zergatik, baina orain arte iniz pentsatu gabean nengoen nondik zetorren izena. Bota, ze uste duzu, Inigo? Xiberua, Lapurdi, eta Baxe Naparrotik, xilaba detorrela. Oso ondo, txakolin bat. Baina, ostras, marka da, orain arte enuela iniz pentsatu zergatik... Lehenago iparraldeko txapelketa doitzen zitzaio, baina nik uste izenarekin asmatu zutela, gustatzen zai izena, ez? Eta ja xilaba, bertsozaleok zuzenean lotzen dugu Ipar Euskal Herriko hiru lurralde hoiekin. Ari dira jokoan, finala 2026 urtarrilaren 31an jokatuko dira, hemen ere normalean 2 urtean behin jokatu izan da txapelketa, egungo txapelduna Amets Hartzailuz da, baina Amets Hartzailuzek eta Sustrai Kolinak aurten ez dute parte hartuko, falta dira. Eta utsuneak edo esaten dudanean ulerbedi txapelketan ez dutela kantatuko plazan maiztasun handixamar batekin dabilen bertsolariei buruz ari naizela, ezta? Inork ez dezan gaizki hartu utsuneak edo faltak aipatzen ditudanean. Eta azkenik geratuko litzaiguke Arabako txapelketa, urtero jokatzen dena, hala ere Araban ere egin dituzte binakako txapelketaren bat, taldekakoren bat, formatu aldatu izan dute, baina txapelketa 2026 urtarrilaren 17an aurkeztuko da, eta martxoaren 18an amaituko da. Egungo txapelduna Aroa Arrizubieta da, eta, pozgarria da Araban azken urteetan izan den lore berritzea, edo urte askoan, belaunaldi jakin batek bakarrik hartu zuen parte txapelketan eta finaletan. Oiane Perea izango zen gainera emakumezko bakarra, ausartuko nintzatek esaten, eta, bertso eskoletan egindako lanak eta Arabako txapelketaren, plazaren eta finalaren
no esaten da, radiografia. Erradiografia, bai. Erradiografia. Bueno, uste dut, ea jarri bartzaiola aurretik, no, seguro. Erradiografia hori, nolabait aldatu du. Beraz, honekin guztiarekin, osatuta geratuko da txapelketa nagusian kantatuko duten bertsolarien taldea. Ados, baina badira, oraindik Ikerrek egin nahi dituen hainbat hausnarketa eta gogoeta urrengo 4 minutuetan. Bueno, batetik, esan ditudanak eta esango ditudanak ez ditut inundik inora ere epai moduan esan nahi edo ez inor juzgatzeko moduan, nik inor baino beto dakit nire etxea da eta gauzak bertsozale elkartean beti motibo jakin batekin egiten direla, askotan lurralde bakoitzeko errealitate linguistikoa ere ez da berdina, toki batzuetan txapelketa eta hizkuntza bera erabat eskutik helduta doaz, baina bai batez ere azken aldian eta batez ere aurtengo udazkenean inguruan nabaritu dudala halako saturazio moduko bat, bai bertsozaleen artean eta inkluso bertsolarien artean. Horrek suposatzen duen neke, ardura, tentsio, esposizio publiko eta abarrekin, ez da? Eta baita hile guztien artean ere, gehi jartzaile, epaile, antolatzaile, eta hori diot, nik urte askoan hor barruan egon naizelako. Ez da kasualitatea, hartzen baldin badugu Euskal Herriko finalean kantatu zuten 8 finalisten sailkapena edo zerrenda, 8 haietatik euren lurraldeko txapelketetan 3 bakarrik kantatu dute, edo kantatuko dute Joanesen kasua larumat honetan. Joanesek, Alaiak eta Beñat Gaztelumendik. Egin ditut gogoeta batzuk edo egin ditugu ni bertsozale elkartetik atera berri xamarra nago eta batetik iruditzen zait txapelketen formatua oso zurruna dela, oso klasikoa dela, batzuetan saioen iraupena ere luzea egin daiteke, monotono, xamarra, gaiak, gai estiloak ere sarritan oso antzekoak, eta hori diot ni oso bertsozalea izan da, bertsokaixo bat izan da, ez da, beraz, hain bertsozalea ez den batentzat, gaur egungo txapelketa formatua, hainbeste txapelketa ni neu esaterako? Urte garai berean izan da, ulertzen dut, izan daitekeela gehiegizkoa. Gero, txapelketa bera, plaza oso ezberdina da. Jendeak batzuek beren lanpostua jokatzen dute, bestek euren ofizioa, baina txalometroak agintzen du, puntuazioak, sailkapenak, politikoki edo gaur egun niretzat politikoki hain zuzenak ez lirateken gauzak inor gutxik kantatzen ditu, gaiak ere izaten dira nolabait gure ezkerreko gizarte hipermoderno honek entzun nahi dituen gaiak, eta ojo, berriz diot, nibili naiz hor urte askoan, inork baino hobeto dakit, zailtasun dauden, orekak mantendu behar dira, gauza asko hartu behar da kontuan, baina horregatik inor mintzeko asmorik gabe, azpimarratu nahi nituen, orain kanpo xeagotik begira jarrita. Adibidez, botatzen ditu faltan, edo gustora entzungo nituzke, bertsolari politikoki ezain zuzenak, edo gaur egungo pentsamendu hegemonikoen aurrean beste ikuspegi bat adieraziko luketenak, baina bueno, bukatzeko, beti bezala Iñigok demora gabe uzten hau eta lehen nioenaren aritik txapelketetan, finalen trinkotasun hori txapelketa berarena, Iazko Gipuzkoako txapelketan, nire azken txapelketa izan zen, eta finalean holtzan egoteko aukera eduki nuen, saiatu ginen formula ezberdinak probatzen, esperimentu ezberdinak egiten, pixka trinkotasun hori kendu eta bertsoa bere lekura ekartzen, baina ez da erraza eta guk behintzat ez genuen lortu. Ea burrengo belaunaldiek guk baino beto egiten duten, buelta erdi bat eman
guztiari eta asmatzen duten, ziur nago, jadanik horretarako lanean arituko direla, eta desiatzen nago, guzti horren emaitza ikusteko eta batez ere entzuteko. Eta berriz diot, inorrez dadila mindu, ez dut inorre paitu nahi, ez dut inor juzkatu nahi, ni ere etxe hortako kidea naiz edo izan naiz behintzat urte askoan eta. Ikeri arte, eskerrik asko eta bi aste barrura arte. Ez horregatik. June Hormatet, Goiuri Zeizarandia, egongo gara. Agur, entzuleok bagoaz, berandu xamar balin bada ere, informazioaren txanda oraintxe, naiz erratian, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.